bizikidetza eta bakea irabazteko presori gabeko Euskal Herria. Instituzio ezberdinetako ordezkari garen heinean, irmoki adierazten dugu, gatazka politiko oro bide bakitsu eta demokratikoetatik konpondu behar dela, herritarren borondatea beste mugari gabe. Gure herriarentzat askatasunean eta demokrazian oinarritutako etorkizuna nahi dugu. Baina azken 50 urte hauetan gatazka modu violentoan azaleratu izan dela ere badakigu, eta kasu batzuetan ondorio konponezinak izan dituela. Baina oraindik ere indarrean dirauten beste ondorio batzuk konpondu aldira, ezpaitira denak amaitu. Euskal Herriak libre eta demokratikoki bere etorkizuna erabakitzeko eskubidea izan behar du, gatazka violentzia bidez adierazten zen garaia gainditu behar dira, eta horretarako, aro latz hartako ondorioak konpontzea ezinbestekoa da. Beste modu batera esan da, ziklo bat eta bere ondorioen itxiera gauzatu behar da, garai berriak indarrez ireki ahal izateko. Gatazkaren ondorioak konpondu ahal izateko, lehen urrats gisa alde guztien borondatea, elkarrizketarako jarrera eta bide demokratikoetan sakontzeko asmo sendoa behar dugu, munduan beste hainbat tokitan jorratzen ari den bideetan bezala. Azken urteetan, biktimen aitortzan eta sortutako minaren onarpenean urratsak eman dira, eta horretan kokatu gara herri honetako hautetxi eta instituzioak. Bide horretan sakontzen jarraitu beharko dugu, baina aieteko adierazpenetik eta etak bere burua armagabetu berri duen honetan, Espainiako gobernuaren jarrera ez daldatu. Hala eta guztiz ere, estatuaren itxikeria nabarmenen agertzen den puntua, gatazkaren ondorio pertsonalen atala da. Presoak etxeratzeko bide ordenatu eta progresibo bati uko egitea, hain zuzen ere. Gure herriaren bizikidetza eta bizitza politikoaren normalizazioak, preso, ieslari edo deportaturi gabeko Euskal Herria eskatzen du, besteak beste. Gaur egun oraindik, preso dauden pertsonen eta beren seniden sufrimendua areagotzen ari da. Mendekuan oinarritutako kartzela politikaren ondorioz. Zigorrak luzatzeko aleginak egiten ari dira kontrako norabidea urratu ordez. Euskal presoek bide bat egiteko borondatea adierazi dute, legalitatea aintzat hartuz, eta beraien eskubideen errespetutik abiatuz denak etxera itzuli arteko ibilbidean. Herri honetan bakea eta bizikidetza atzeratzen duten oztopo guztiak gainditzen joatea presazkoa da, eta preso eta iesean daudenen pertsonen gaia lehen mailakoa da. Salbuespeneko legeria bertan bera utziz, dispertsoarekin amaitu, preso gaixoak etxeratu, 70 urtetik gora dituzten presoak eta zigorren bierenak bete dituztenak kaleratu aldira. Horrela, presoarengan, berarengan eta beraien senide eta lagunengan sortzen duen sufrimendu gehigarriarekin amaituz. Era berean, Espainiako 7/2003 lege organikoa bertan bera uztea funtsezkoa da. Norabide honetan, Espainiar epaitegien aldetik kartzelaldia luzatzeko aplikatu diren doktrina desberdinak ere bertan bera uztea ezinbestekoa da. Legediaren aplikazioa bide berriak irekiaz egitea beharrezkoa da, transizio justiziaren ikuspegi zabalarekin. Euskal instituzioetatik, bake, bizikidetza eta berradiskidetze politiken implementazioa eskatzeko garaia da, zauriak behar bezala istea, ukatzen dutenen eta indarrean dauden alde bakarreko blokeoei aurre eginaz. Preso eta ieslaririk gabeko Euskal Herria eraikitzeko garaia da. Adierazpen hau babesten dugunok, Euskal Gizartearen gehiengoaren borondatea geure eginaz, eta herritarren ordezkari politiko eta instituzionalak garen heinean, gure instituzioen legitimitate demokratikoa aldarrikatzen dugu, gure herriarentzat bake eta askatasunerako etorkizuna kudeatzeko. Gure konpromisoa tinkoa da. Ziklo oso bat gainditu, eta bizikidetza eta bakea lortzeko, preso eta ieslaririk gabeko Euskal Herriaren norabidean urratsak ematea.